musika, eta, bueno, Twitchean... Vale, bai, musika oraintxe bertan entzungo dugu, eta beraragoaz. Momentu previo hauek, telefonoa. Telefonoa, guantxe, guantxe. Lekzioak entzuteko neure burua, zaintzazuk erakusteko ezin naiz bizi. Lekzioak entzuteko ikurak biltzen. 10:29 diogun bezala. Agenda errepasatzeko gaurkoan ere astirik gabe geratuko gara. Bueno, biharkoan, Bizkaian sondikan untza taldeak Jaigunean kontzertua du. Eta hori da, gaurkoan aipatuko ditugun kontzertu zerrenden artean, bueno, lehen da biziko, gaur aipatzea tokatzen dena. Goizeko 11:00 20 minutu besterik ez, eta bagoaz aurrera. Kontu ugari ere baditugu eta aipatzeko gure hurrengo lagunekin. Hementxe ditugu gure sustatuko lagunak. Gaurkoan aurreko astean bakarren batek esan zuna, ez dago gaurkoan Luisxo Fernandezekin konexiorik, eta, bueno, nik uste dut bakarren mal Luisxo egunon. Bai, Trumil egunon bai, eta milaka lagun geratu zian programaren zain. Atxeka betuta, bakarren bat horia, bastakit, etxetik atera gabe, bai, Segurazki. Bueno, baina notizia on bat daukagu, gure jarraitzaileentzat, sustatun multimedia atala ireki dugu, eta artxibatuta geratzen dira momentu honetatik aurrera, gure saioak. Sustatu.eusera sartzen bazara, antxe dago menuan aukera, baina bestela ere erraza da, sustatu.eus/multimedia, eta jondan azteko saiorik ez dago, baina aurrekoak bai, ari gara apiriletik uste dut ari garela Twitchetik egiten aproba hauek, eta zuzenekoak egiten ditugun bezala, gero grabaketa hori YouTubera igotzen dugu, eta hortxe dago abisua ere bai, noiz izaten dan, gehienetan, ostegunetan 11:00 gutxi, eta lotura batzuk ere bai, Twitcheko kanalera, segura irratira, audioz ere internetetik entzun daiteke, uinetatik aparte, eta bueno, pues hortxe. Beraz, multimedia atala zabaldu duela. Bai, bueno, zer da, bideo hauek. Bueno, abia puntu moduan, ez dago gaizki, segura erraterekin egiten dugun, egiten dituzuen, bideo hauek. Zeharkako youtuberrak gara, Inigo, ez da, hor agertzen gara, ez? Ez dakit nik bidearen, bidezidorretik bertatik ez gara mugitu, Luisxo, edo pausu txiki batzuk eman ditugu, Bueno, nik uste dut partaidetza hau, espero dut onuragarria izatea zuentzat, segurarentzat, ataltxoa betetzen dugu, goizerokoaren programazioan. Sustaturentzat ere interesgarria da, ikasi dugu Twitcheko zuzenekoak egiten. Espero dut beste batzuk egitea zugabe ere, elkarrizketa batzuk eta hola ere egingo ditugulakoan. Eta bueno, pues aurrera. Badakigu olako Twitchen behintzat olako audientzia ikaragarririk ez daukagula, eta YouTubeko bideo horietan bideratzen behituzuz bat ikustaldi haugaten, ez, baina, bueno, nik hau esana daukat ere. Baina, erne, hau hasiera besterik ez delako. Hori da, baina nik esana daukat ere, euskarazko medio digitaletan mikroaudientziekin konformatzeko moduan egon behar garela, ez? Mikroaudientzia nazionala, hori dela euskal panorama internetikoaren ohiko egoera, eta bueno, pues momentuz egin eta aurrera. Hori da, bidea zabaldu eta pixkanaka pausuak eman, hemen askotan diogun bezala xe. Multimedia tal hori zabali dago, Hori da. Sustatu.eusen sartzen baldin bazara, ikusiko duzu lehendik, hasiera, saretik, bideoak eta jartzen zuen zutabetxo horretan, orain gehitu duten. Aukera bat gehiago. Bueno, hori batetik, eta bestetik gaur jorratuko dugun gaia zein da, gaur hizkuntzarekin zer ikusia duen, hizkuntza azterketa eta zenbaketa baten inguruan hitz egingo diguzu, Luisxo? Bai, Baskeparl deitzen da. Baskeparl. Eusko Legebiltzarrean
hizkuntza azterketa bat egin du, Naila Eskribano izeneko ikertzaile batek, hizkuntzalaritza zentroan lan egiten du, da hizkuntzalaritza konputazionalaren zentroa da, EHUtik eta osatu dana, eta nola Eusko Legebiltzarreko hitzaldien transkripzioak eta bildumak publikoak diren, hartu du Naila Eskribano 8 urtetako korpusa, 14 milioi hitz zenbatu ditu, eta hitzaldietan hizkuntzaren aldetik euskara eta gaztelera nola erabiltzen diren aztertu du, ezta? Alderaketa hori egin du, edo konparaketa hori egin du, ez? Bueno, nik, eta gero baita ere, iztunak emakumezkoak eta gizonezkoak diala, eta, bueno, variable de xente, webgune bat ere sortu du, sustaturako laburpen txikitxo bat egin dugu datu batzuetan finkatuta, eta saiatuko naiz erakusten horietako batzuk Twitchetik ikusteko. Zenean, bai. Eta, uste dute hor gaudela, bai, adibidez, orain ikusten ari gara, hitzaldi guztietan euskara eta gaztelaniaz nola banatzen diran. Erabilpena edo, zenbatekoa. Ikusten pixkate, euneko... Bai, eta lehenengo datua da, hitzaldien 84 euskera dago. Eta gaztelania bakarrik 154. Eba, nola posible? Gaztelania gutxiago dago euskara baino, eta da, 8 urte hauetan, lehendakariak beti euskara ziten dulako bere interbentzio txikiak. Orain du hitza Uriarte jaunak, edo bosketa egiteko unea da, mesedez sakatu. Orduan, hori presidenteak beti euskeraz egiten du, horiek enduta, erakusten nahi zen bigarren zutabean, no press speeches da, presidenteak izaten ez dituen hitzaldietan, gaztelania nagusi da, 186, eta euskera 165 agertzen da, ez? Baina, hala ere, euskara asko dagoela, ez da horren beste, ez? Alderdikako zenbaketa batean... Grafikoari gara ikusten hemen. Bai, eta, bueno, EAJak eta EH Bilduk euskara erabiltze dute 184 eta 95 eta beste batzuek gutxiago. Baina kontua da, hitzaldietan euskara erabili den edo ez, variable badala, baina gero da zenbat euskara hitz egin den. Orain erakusten nahi zen grafikoan datu baten fijatuko gara. Bai. EP dioen zutabean, Elkarrekin Podemosek euskara erabiltzen du bere hitzaldien 83an, 183an. Bai. Eta gaztelera 183an. Esan nahi du, hitzaldi gehienetan bi hizkuntzak erabiltzen diala. Baina pasatzen banaiz urrengo grafikora, EP Elkarrekin Podemosen ikusten duguna da, hitzen zenbaketan aldiz, euskara bakarrik 107 dala, eta 183 erderaz. Eta nolakoa da, zer nolako irakurketa egiten du horrekin? Bueno, pues ontsi erakutsiko dizut, hitzaldi tipikoa zein dan, eta da, era honetako hitzaldi tipikoa Euskaldo, barkatu, Eusko Legebiltzarrean esartzen dena, eta irakurriko dut, ez dakit norena den, ez bakarrik Elkarrekin Podemosek beste hiztun askok ere hala egiten dute, legebiltzarkide hitzaldi tipikoena hauxe dalako. Orain lertuko dugu, bai. Gauzak egiten dira, eta uste dut nik ere eskubidea dudala, gobernuak eta beste erakundeek egiten dutena esateko. Zeren beti, ver el vaso medio vacío o medio lleno, pues cambia un poco la perspectiva. Y vemos siempre en modo gobierno, bla, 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 bla. No nos hemos dejado nada, o creo que casi nada, entonces... Bueno, solo quería aclarar eso, eta eskerrak berriro. Vale, beraz, hasiera eta bukaeran euskara pixkat erabiltzen duzu, vale. Bai, hori da, hasieran euskara pixkat, gero kontatzen duzu mami arderaz, eta eskerrik asko noski, hemen, gracias ez du inok esaten. Orduan, hau ez da ikarketaren parte, baina nik, ez dut uste Naila Escribanok esango ala jarri duen bere azterketan, baina nik honi deituko nioke euskainol formala.
Bai, oso formala. Zeren beti berrel maso vacío y no sé qué, eta eskerrak berriro. Hau da, Luis, zulen esan duzun bezalaxe, bueno, agian parlamentuan edo, ohiko jardunetako bat, ez? Batzuk agian euskaraz tipikoa. Eta, orduan, datu horiekin, pues, azterketa soziolinguistikoa, politikoak, danetarekin daiteke. Eta erakusten ari gara, pixkat, datu globalak ere bai. Generoaren arabera ere, emakumezkoak eta gizonezkoak. Itzaldiak 34.000 euskeraz, gaztelaniaz 18.000, baina hitz kopuru globalean kontatuta 14.000 hitz esan dira 8 urte horietan, zehatz kontatuta daudela ematen du. Bai. Eta, 3.000.000 euskeraz dira, baina 11.000.000 gazteleraz. Eta kotxa eta guzti, bai. Agerikoa da hori, gauz bada, zuk hitzaldi bat euskeraz ematea, baina gero zenbat hitz aipatzen diren, ez? Hitzaldi horretan. Bai, hori da. Eta hitzaldi gehiena, formalki laburrak badira, euskeraz esan daitezke, presidentearen formalismo horiek bezala, eta segurazki besteak partartzaile askonak ere bai, baina mamia esango dugu, eta moztuko dut ja irudi hau, esango dugu, Euskal Legebiltzarrak gaztelaniaz funtzionatzen duen erakunde bat dela. Eta gero, alderdien aldetik, abertzale zatiketa bat ere badago, eta abertzaleen artean batzuk beste apaino gehiago, baina ondorio politikoak egitea irakurleari guztien diogu, sustatuko portadan pixka, jala egun batzuetako artikulua da, eta bertan daude gure azalpena, eta baita ere lotura ikerketa guztirak, honetan sakondu nahi duena dentzat. Eusko Legebiltzarrean, 2020-2020 egindako hitzaldien transkripzio multzo hori Naila Eskribanok egin du, eta hortxe datu esanguratsuak dira. Bai, guk batzuk atera ditugu, gero generoari buruzko irakurketa beste batzuk ere egongo dira, hitzaldi gehiago daude emakumezkoenak gizonezkoenak baina hitzak gehiago gizonezkoek. Ala, bitxia da hori ere, Bai. Hemen ere, egia esan, gure jardunean ere, hemen beti gizonezko kari gara izketan. Hori ere egia da. Gurekin noiz edo noiz egon da, emakumeren bat, baina oso gutxitan. Bai, zuen lankide batekin tarteka egiten dut, baina goizeroko titularra normalean zurekin tokatzen zait. Bai, ala izaten da. Bueno, hortxe datuak, bai. Datuak dira, eta datuak ezagutzea gutxienez. Ezagututa aztertzea, komeni da. Hobetze aldera ere, akaso gauza batzuk ikasi daitezke. Bai. Bueno, Luisxo, hemen Twitterrean, Twitchean, zuzeneko streamingeko emisiotan, ez dakit, oraindik ez dugu sakondu Telegrameko unibertsoa elkarrekin. Ez dakit zu Telegram zaren? Nik erabiltzen dut Telegram, WhatsApp erabiltzen dudan bezala, baina aste honetan beste nobedade bat ikusi dugu alor honetan, eta da, joko bat garatu dela Telegramerako. Adur izeneko rol joko euskaldunaren bertsio bat garatu du joko hau asmatu zuenak, Eneko Azedo izeneko teknologo eta friki zoragarriak, tipo hau makina bat da. Beragin nola mezu batzuk eta trokatu ditut eta ze asmo eta zelan egin duen lan. Batetik sortu zuen Adur, orain dela 2 urte, rol joko bat da, nik ez dut mundu hau oso ondo ezagutzen. Orduan oso posible da nik hankasartze batzuk egitea, taldez aurretik barkamenak zaletuei eta Eneko Azedori, zerbait ez badute ondo esplikatzen, baina rol joko bat da, halako unibertso erdiaroko, Euskal Erdiaro, Nafarroko resuma eta inguruak, baina baitare magikoa, ez? Mitologian, ez? Sorgin eta dolmen eta halako ingurune batean, eta rol joko batean pertsonaiak, indar batzuk, habilidade batzuk ditu, mugitzen da inguru batetik bestera, eta hau liburu eta instrukzio moduan, eta baita ere txampon multzo batekin hoiekin jolasten da, fizikoki elkartu eta jolasteko joko hori garatzeko crowdfunding dei bat egin zuen, onjala urte pare bat, eta baita ere dirua bilduta ekoiztu zuen, ez, bere azalpen hori. Horren bertsio digitala egin du,
Telegramen. Eta orduan, kasu honetan, Telegramen sartzen zara delako helbide batean, bilatu, bertsioak izen desberdina du, adur azken erronka. Vale. Azkena izango da, igual urrengo batzuk ere etorriko dira, jokoak berezea, baina bueno, momentu honetan da adur azken erronka, sartzen zara eta aukera batzuk dituzu, pertsonaia bat daukazu, lurralde batera joan zaitezke, aukera batzuk egin, eta fitxa bat daukazu zure gaitasunekin, eta kolaboratu daiteke gainera beste jokalari batzuekin. Hori esan marrun, hor, azkenean talde moduko bat ere sortuko da, ez? Eta, Bai, bat izatez, jokoa da Telegrameko talde bat, baina jokoaren espazioak, adibidez dago, azpiegitura batzu daude hor. Altube, Gamboa, hemen ikusten, Arabako Lautada, Araban ere daude Euskal Herriko puntu bakoitzak ditu bere espazioak, sartzen zara eta zaude Telegrameko beste talde batean, interaktuatzen duzu hor daude beste jokalariekin, baina baita ere aginduak emanez, makinarekin interaktuatzen duzu, eta makinak erantzun batzuk ematen dizkizu. Eta erronka batzuk daude, bueno, hola, gaizki egin ez esplikatzen, ez dut oso ondo ulertzen nola da. Egia da, rol jokoak badutela beraien, bueno, publiko zaletua. Eta publiko eta zalitua, eta garai batean gainera ere oso, bueno, ez dakit, ospea izan zuten, eta hau, bilakatzea ere modu digital batean, egun, seguronik, izango duela, beren merkatua, eta hor egongo dira, erabiltzaile asko, hori bai. Bai, izatez, teknikoki, hau da, MMORPG bat. Eta zer da, MMORPG? Hau, rol jokoak interneten, hola, existitzen dira aspalditik. Izatez, lineako jokalari anitzeko rol joko masiboa. Baina, eneko azedok beste izen bat eman dio, Juerjoi. Jokalari ugarirentzako euskal rol joko online itzela. Eta hori... Itzela izan ere, Juerjoi. Bai, noski baietz. Juerjoi edo Juerjoi, ez dakit nola esan barko, jokalari eta joko, beharko luke ahoskera euskaltzaindiak zehaztua. Eta orduan, pues hori da, jokalarian hitzek online edo sarean jokatu dezaketen gauza bat, Telegram hutsean oinarrituta alde batetik, erabiltzailearen partetik, hau da mugikorrez, edo Telegram ere ordenagailu pantailan jarri daiteke, eta bere aldetik, zerbitzari batzuk dauzka eneko jarrita, logikara eta erantzunak hortikan funtzionatzen dutela, ezta? Eta bueno, sustatun daude azalpen erdipuzkako hauek, baina bestela emango dugu helbidea, probatzeko, ez gara sartu zen nola testuala den, jokoa testuala da, hau da, aginduak ematen dira, eta erantzunak ere testuzkoak dira. Eta etzan oso ondo ikusten, pantalla proba batzuk egin dituna, Twitchetik eman genezaken, eta etzan oso ondo apreziatzen, baina, bueno, irudi batzuk badaude sustatun, pantalla irudi batzuk sustatun, eta bestela, adurjokoa.eus. Hor dago jokoa fisikoki erosteko ere bai aukera, liburu denda batzuetan, eta hor azken erronka delako bertsio digital horren berri ere bertan. Hori da. Eta bueno, niri invento, naiz ni, horretarako publikoa, baina invento zoragarri bat, eta albiste interesgarri bat iruditzen zait, euskal teknologiaen esparruan, eneko azedok egin duen gauza. Hori izan berrezun, euskal teknologia esparruan behintzat, euskal teknologia esparrurako ekarpen itzela egin du... Berak gara esaten badu, rol joko online, euskal rol joko online itzela, bai horixe. Bai horixe, guk ez dugu kontrakorik esango, ez da pentsatu ere. Bueno, Luixo, hauek gaurkoak, eta hauek izango dira, hoxe, iaia esan behar nuen ikaina amaitu aurrekoak, ez, hurrengo astean, berriz ere hemen entena ondo bidean, ez da? Bai, uztailean ere jarraituko dugu, San Ignacio taraino, edo Santiago taraino, bai, hortxe biliko gara, gero hartuko ditugu oporrak. Bueno, zuk uste duzu lehenago hartze dituzula batzuk, baina, bueno, segure irratiarekin kolaboratuko dugu. Oida, horretik, ondoren egongo gara, uztaila maiera bitarte behintzat, ala izango gara. Eta gero espero dezagun. Eta gero espero dezagun, urrengo ikasturtean, noski, baina bitartean gero ere oporrak hartu beharko ditugu, tartean hor. Bueno, Luixo, txintxo portatu, eta asteburu nahi izan. Gainera asteburu behetzi badau, San Juan eguna, eta San Juan gaua, gaur San Juan zua, ere ez dakit. Igual toki batzutan ez da komeni, egin kaso komendioei,
Gehien baten Nafarro aldean, Gainera, batzuk ere debekatu egin maritu. Bueno, debekatu edo bertan bera utzi dituzte, su batzuk, beraz, bueno, listo. Luixo, ondo pasa, Asteburu bikaina izan. Agur. Aio, agur.